Eba Alkortanaz, doluan laguntzeko betirako programako profesionala. Eta gomendio batzuk emango dizkizuet, jakiteko zelan egoki lagundu doluan dagoen pertsona bati. Erakustera eman zu hor zaudela, berak nahi duenean, nahi duenari buruz zurekin hitz egiteko. Garrantzitsua da berak sentitzea, berarentzat prest egongo zarela beti. Arreta jarri kontatzen duenari, ez imaginatu, entzun benetan, eta saiatu ulertzen berak esaten duena. Zure burua eskaini eguneroko zerbaitetan laguntzeko. Ziur aski energia gutxi dauka eta zure laguntza asko eskertuko du. Batzuetan badirudi doluaren prozesuan aurrera doala pertsona. Eta horrela da, baina kontuan izan behar dugu berriro ere momentu gogorrak etorriko direla. Ziur aski urte betetze eguna, urte hurrena, gabonak, ez dira une errazak izango. Hurbileko norbait galdu baduzu, konpartitu berarekin. Kontatu nola izan zen, nola sentitu zinen, zer izan zen baliogarria zuretzat. Segurazki berari asko lagunduko dio, baina gogoratu beti ere protagonista ez zarela zu. Pertsona batzuk irrikitan egoten dira besarkada bat jasotzeko, eta beste batzuk ez dute gogoko izaten. Galdetu berari momentu horretan zer den berak behar duena. Batzuetan, mina duen pertsonak behin eta berriro kontatzen du gertatutakoa. Nola pasatu zen, berak zer sentitu zuen, nor egon zen berarekin. Entzun, pazientzia handiz. Garrantzitsua da hildakoari buruz hitz egitea. Berarekin konpartitutako momentuak, bidaiak, pasadizuak, une onak, guzti honek laguntzen du hildakoa bizirik mantentzen oroimenaren bidez.